baina horren aurretik epaimahaiak presentatu ditugu. Lehenik, Euskadiko txapelketan bigarren postua irabazi zuen Legazpiko Goierri Tabernatik Jon. Jarraian, aurreko urteko irabazlea Mertxe, eta azkenik komisioan gustu beren arguena Eide. Txalo bete bat, mesedez. Luis Miguel Asensio! Eta bueno, oain, sari banaketa izango deu, eta gero eukiko zu aukera tortillak dazteko. Jarri epaimaiak.